Gaur egun daun egoera politikoen inguruen, esan behar dugu, Espainiko estatua, behingoatik ikusi dan bezala, guk aspalditik esate genuen 1978an eratu zen erregimen hori krisian dagoela, azkeneko gobernu eraketa hontan garbi gelditu da, krisian dagoela erregimen horrek sortu zuen estatusa, eta horrek Euskal Herrira begira aukera batzuk ekar ditzazke gure subiranitasun eta independentismoaren bidean, baina horretarako gure lanak ondo egin behar ditugu eta egon daitezken arriskuak ondo aztertu behar ditugu, arriskuien aurrean garbi eduki behar dugu gure norabidea eta gure joera zein den, eta aukera hau aprobetxatzeko unea izan diteke, jakinda, aukera bezain beste arrisku badaudela. Azterketa hau eginda, Bildutik ekintza politikorako hildo nagusi batzuk zehaztitugu, lehen aipatu duten bezala, arrisku eta aukera horien aurtean, aukera horiek eta gure proiektu politikoa bideratzeko eta gure helburuak betetzeko. Eta horietatik bat eta garrantzitsuena da, oso garrantzitsuena da behintzat, autonomiatik subiranotasunareko pauso hori egitea. Aipatu dugun bezala, 1978an ezarritako erregimen hori krisian dago, guk ere Euskal Herri bezala, eta kasu honetan Hego Euskal Herriari begira, autonomia estatutua gainditu eta subiranotasuna paso bat egiteko aukerak egon daitezkeela uste dugu, beraz hor ahalegin berezia egin behar dugu, bai Espainiako estatuan dauden gainerako nazioekin elkarlanean arituta, baina baita ere eta batez ere gurera begira estatus politiko berriaren gure proposamena gizarteratuz eta guk benetan egiten dugun apustu hori zein den azalduz, ze hor Bilduk argi eta garbi bere estatu nazio ambizioei heltzen dion bitartean PNVk atzera bota du eta bere betiko independentzia edo subiranotasunarako bide hortan aurrera egiteko ez duela asmorik garbi erakutsi du, beraz gure lana da, gure proiektua gizarteratzea eta ahalik eta mugimendu ezker independentista sendo eta sakonago egitera. Beraz, hor autonomiatik subiranotasunera izango da gure lanildo importantenetako bat. Beste lanildo importantea da, gatazkaren ondorioetan sakontzea, beti ere etak armak utzi zituenetiken gatazkaren konponbidea oraindikan guztiz desarrollatu gabe dago eta hor ditugu presoen gaia, beraz horri heldu behar diogu eta bengogatik errelato bakar hori gainditu eta presoen aferari aurre hartu behar diogu eta gero esan dugun bezala eta kontuan izan da hauteskundeak izango ditugula urte honetan, hauteskunde horiek giltzar izanagatik ere aprobetxatu behar dugu hauteskunde hortan argi eta indarra handiena lortzeko, lehen aipatu dutan ezkerreko mugimendu independentista ahalik eta gehiago edatzeko, ahalik eta gehiago zabaltzeko eta gure eremua eta gure oinarria ahalik eta zabaltan hitzagoa izateko.